Ipar-mendebaldeko haizeak, hodei beltzak eta zirimiria ekartzen ditu Bizkaiko golkoaren barrenera. Barren alde horretan, hodei azpitik hondarrezko badia aurkitu dugu. Txingudi, hegaztientzako eta marinelentzako babestoki segurua. Bidasoa ibaia da badiaren gurasoa. Bokaletik hurbil, uhartetxo bat dago. Faisaien uhartea. Urte erdi Espainiako gobernuaren eskupean egoten da, eta beste 6 hilabete Frantziako Errepublikaren eskupean. Beste ezerk baino hobeto erakusten du ibaiaren muga izaera. Muga izaera mugagabea. Guduak, nazioarteko itunak, zapuztutako ametsak eta itxaropenak, denetik ikusi du. Gizakien goraberok arrotz zaizkie paturetako kainaberadietan bizi diren kopetazuri, lertxun, ahate eta txirriei. Mila 1964 arte, ordainduzko gabarrek lotzen zituzte ibai ertzbiak elkarri tiroka ari espaziren behintzat. Baina Akizetik eta Baionatik zetorren trenak Hendaia txikiaren loraldia ekarri zuen. Hazkundearekin batera, hainbat zubi altxatu ziren Irunekin lotzeko. Eskuin ibarraren magalean gordeta, ordurarte Hendaia mugazaintzeko tokia izan zen, defentsa postua, Gazteluzahar gotorlekutik Hondarribiari erasotzeko lekua, itsaslapurren eskutalekua ere bai. Gaur egun, arrantza eta kirolontzi baketsuek bakarrik botatzen dute inguru honetan. Areago. Garai batean kortsarioen itsasontzi beldurgarriak eskutatzen ziren badiak, kirolerako eta aisialdirako zelai berdeak dira orain. Hendaia zaharra Muinoaren gainean dago, San Bizente Elizaren inguruan bilduta. Bere aldean, nazioarteko geltokiaren trenbideak suntsitutako hondartza baten antzera zabalduta. Geltokian, agurrak eta tren aldaketak. Nahitaezko erbestea eta gose emigrazioa. Noiz edo noiz, askatasunerako txartela. Egungo Hendaia ordea, ez dago trenarizo. Begiak uretara itzuli ditu eta itsasoan jarri du itxaropena. Itsas kirolariek, bainuzaleek, udatiarrek eta turista dirudunek ekarriko diotelakoan atzera ere, aberastasuna. Euskal Herriko hondartzarik luzeena du. 3 kilometro. 3 errege hordagoa erraz irabazteko.
Hor dagoa irabazia uste zuen orain mende bat baino gehiago, eta hondartzaren erdi-erdian, itsasoaren eta bidasoaren artean, jauregi moriskoa altxatu zuen. Joko kasinoa izan zedin. Areatzaren atzealdean, arkaitz bikoitzak daude. Geologoek esango dute olatuen igalanaren ondorio direla, baina antza ez dira. Aiako harritik jaurti omen zituen gorri koloreko erraldoi batek. Amildegitik jarraituta, parke batera helduko gara. Tontorrean, harri zurizko gaztelu bikain bat, erdi aroko ipuin batetik aterea dirudiena. Orain dela 130 urte altxarazi zuen Antuan Abadia aberatsak. Zientzialari, abenturazale eta euskararen sustatzaileark gazteluan ipini zuen astronomi behatokia eta gazteluan gorde zituen bidaietako oroigarriak. Zazpiak bat goiburu ezaguna, Abadiak asmatu zuen.